Kristau senideok, liturgiak hasiera ematen dio urte berri bati gaurko igandearekin. Abendualdian sartzen gara, egu berriko misteriora begira. Baina ez da apaingarriak eta opariak prestatzeko. Gure bizitzari buelta bat emateko baizik. Egunerokotasunaren gurpil zoroan sarturik bizi gara eta begirada jaso eta nondik nora goazen ikusteko aukera paraigabea eskaintzen digu abendualdiak. Eta horretara doaz gaurko irakurgaiak eta otoitzak ere. Hasten dugu liturgiako urte berri honetan Mateoren evangelioa izango da. Igandez igande irakurko duguna, igande gehien eta bintzat. Gaurkoan, Jesusen oharrak entzun ditugu bere ikasleei eginak, guri. Hitz egiteko modu berezia erabiltzen du, zaila gerta dakigunekeena askotan, baina suma dezakegu hitz horietan halako abisu esanguratsua, gure bizitzarako, gure fede bizitzarako batez ere. Bizitzan gauza asko egitea tokatzen zaigu, gainerako guztie bezala. Lanak, harremanak, etxekoekin, lagunekin, gizarteko goraberak, atsedenaldiak. Eta guzti horien erdian, Jesusek zera esan digu. Zaudete erne, ez baitakizu ezein egunetan etorriko den zuen jauna. Zaudete erne. Jainkoa gure bizitzan pasatzen ari da, eta adi ez bagaude ez gara ohartuko. Eta bizitzako gauzarik erabakigarriena galduko dugu. Bizi dugun kulturan informazioz beterik gaude. Une oro jasotzen dugu munduko edozen bazterretan gertatzen ari denaren berri. Telebista, mobilak, interneta dala, sare sozialak, adi gaude gertatzen ari denari. Denoi gaude oso ondo informatuta. Baina Jesusen erne egote hori ez da informazio asko izatea, datuak kontsumitzea. Bizi dugun errealitatearen erdian, beste maila batean gertatzen ari denari erne bizitzera deitzen gaitu Jesusek. Eta askotan, zurrunbilo horren erdian, erdi lokartuta bizitzako beste maila importante batzuri. Eta deno daukagu horren eskarmentua. Egitea tokatzen zaigunaren erdian, noizean behin, halako geldialdi edo isilaldia egin, eta guztiaren azpian zer da bizitzen ari izena. Zertan doakit bizia? Nor edo zer da bizi eta egiten dudan guztiaren muina? Antzeko galderak beste esparrutan ere, familian, herrian, munduan gertatzen ari denaren erdian, zer da benetan jokoan dagoena? Ez da zabalera egindako galdera, sakonera baizik. Eta horretarako ez dira nahikoak kanpoko begiak eta belarriak irekiak izatea. Barrukoak baino, nola baita izateko, barruko begi horiek, barruko entzumena. Ze kanpokoak etengabeko irudiak eta notiziak eta zarata datorkigu.
baina barruan zer dago jokoan, azpian. Beharrezkoak zaizkigu barnetasuna eta isiltasuna, bizia nondik nora eta zertan doakigun somatzen hasteko. Besteen minak eta pozak antzematen hasteko. Jainkoaren presentziaz nolabait jabetzen hasteko, geure bizitzan eta munduan. Bestela, dena azkar doa eta oso asaletik biziko ditugu guztiak. Baita geure persona ere, eta maite ditugunenak ere bai. Paulok, bazekien ontaz, eta antzeko zerbait esaten digu gaur ere. Hala esan du, senideok, ohar zaitezte zein garaitan bizi zareten. Izan ere, ordua da lotatik esnatzeko. Sinisten hasi berri hartan baino hurbilago baitugu orain geure salbamena. Jabetzen hasita algaude, edo hain entretenituak, hain okupatuak, hain distraituak bizi gara egin beharreko gauzetan oski, eta mundu horren erdian. Eta jarraitzen du, badoa gaua, gainean dugu eguna, kenditzagun beraz ilunpetako egintzak eta jantzi argitako armak. Gabiltzan jator esaten du, egun arriz bezala. Oso informatuak egun gaitezke, baina lokartuta importanteena diren gauzetarako. Eta jokoan dagoen, benetan jokoan daukagun, bizitza hontan, erdi lokartua bizitzeko arriskua daukagu. Noiz eta nola izango da hori, jainkoaren etorrera hori? Zertan nabarituko dugu geure bizitzan? Nola jakin aurretik jainkoaren presentziaren berri bizi geran guzti honetan? Gustatuko litzeak guke bai, ara, hemen, edoan, ez, Jesusek esaten du, ez dago hori zuen esku. Nondik eta norakoa jakitea. Guri dagokiguna bihotza erne edukitzea da. Atento, adi. Nolabaiteko irekatasunean bizitzea jainkoaren presentziari. Berak badu eta hitz propio bat utako bakoitzarentzat. Jainkoaren hitzek ez dira orokorrak, mundu guztiarentzat, ez, generalean norberarentzat, norberaren bizitza propioan. Bakoitzak bere egoera pertsonalean, bere adinean, bere poz eta arazoen erdian, bere fede izpia piztua behar du horretarako. Zer ote da jainkoa esaten ari zaidana nire bizitzako une konkretu honetan? Bizitza tokatzen ari zaidan aldi hontan. Baita munduarentzat ere. Gure herriarentzat, gure familiarentzat, garai berezi hauetan. Zer esaten ari ote da jainkoa? Baina hori bai, ez kanpotik eta goitik. Behetik eta barrutik baino. Guteko bakoitzarentzat duen hitz propioaren bidez. Eta horrek bizitza guztia alda dezake. Kanpotik ez da ezer nabarituko behar bada, baina dena berria gertatzen da. Eta hori gertatzen denean norbera jabetzen da. Salbamena iritsi zait. Egu berriak horrelako nobedadea dakar. Orduan esan bai dezakegula jainkoa gurekin. Hori da, ospakatuko duguna egu berritan. Guazen egu berri horretara, geure barrua prestatzen, geure bizitza moldatzen, geure entzumena eta ikusmena zorrozten jainkoaren presentziaz jabetzeko.